Gaur EITB maratoiarekin bat egingo dugu, abenturen 18 izango da. Egun handia baina motorrak berotzen hasiko gara, eta gaia bereziki asko gustatzen zaidan gai bat. Gerota gehiago bizi gara zorionez gure gizarte honetan, beste leku batzuetan ez dute, sorte bera, guk bai, eta eredu berriak behar ditugu, eta sartze osasuntsua, eta birpentsatu oraindik energia asko dutelako gure zarrek bai. Osasuntsu behar dugu bizuma ere, Muski? Bizuma... Ikarpenak egiteko zenbakiak eta martzen ikerketan abieratuko da, bizi-bedi biziposan mugi gaitezen, hori lelope horretan egingo da EITB maratoia, eta betiko moduan prebentzioa eta osasun arreta, hobetzeko erabiliko da, eta danok gonbidatuta gurekin bat egitea, eta EITB maratoiarekin bat egitea. Gaztiek, nortzuk, eurek, gure lehiakideak, datozela? Basa! Hau bai osasuna, Aitor eta Aider, Lur eta Maider, Iñaki eta Manes. Hau maratoia korrika. Bai, badakizu ez hartze aktibo eta osasuntxua izateko entrenatzen joan behar dela, gaztetatik, Aitor eta Aider. Bai. Bai? Korrika? Entrenatzen eta... Zartzen. Bai, zartzen bai. Korrika atzogon ginen eta nahiko joditua baina. Bai, aurketak. Bai. Bai. Hori ere, minuzetik atera, batera egotetik atera eta guazen... Bai, guazen korrika egitera. Bueno, ondo. Astuten batera gauzela. Miluzen, orduen. Karri ies egin ez, ezta? Hau, guztien gainera, ekimen polita jarri genuen martxan, errepasatu datuak horrena. 17. saioa dela. Esan nahiko nuke, Aitor eta Aider eta txalo bat, merezi duela horrek. Oso zaila dalako, 17 egitea. 7.450 euro eskuratuta, ondo? Eta ekimen berria zen, aldiro eurei buruz ezagigun zerbait, ezta? Horregoan deskuritu genuen, zeia, hainbeste saio pasata sekreturik ere ez dago, badago bat ema, eta Aitorrek kefirra egiten du, Aiderrek kefirra hori jan egiten du, zer gehiago? Ibiltzega denbora guztien bizikleta txirrindaz aleatik gaztea, eta gabiltza biak gabe horreintxe bertan. Ez dago zuen? Esan, nahi apurtu zaian. Apurtu, ez lapurtu, apurtu. Apurtu? Eta niri lapurtu. Wow! Niri azkena lapurtu egitziaten, eta... Amorrua ematen du, Amorrua... Gaina, susmoa da nik utzi nula gaiztik handatua, nik txirrinda ez aukitzeagatik bere hartu. Eiderrena... Eta... Giltzarrepo gaizki zebilen. Eta aurkitu nun aurrekoan kalean eta itxinun, eta irekitzezan, nik uste, eman ziotela golpe bat, oso ze... Baina beste hipotezia da, Aitorrek pixka bat oparitu ere zote zuen egin, bizile da hori. Espero ez. Gaizki lotuta utzita diot, bueno, eraman nahi badu norbait. Moraleja, aitakarrazeak eta ez dugu kalean utzi behar. Hori ja ikasi. Eta bizikleta zurtz une honetan. Bai. Bueno, badakagu nondik... 7.000 euro. Claro. Bizikletatxu baterako, ondo. Sekretu ilunagorik? Bizikleta apurtu zait, bueno, euli bat hil dut. Zeo zer iluna? Zeo zer iluna? Inoiz ez. Sekula ez, Inoiz ez, oso ondo, Aitor. Inoiz saiatu bai, baina zu lortzen. Oso ondo, Aitor. Hola. Habilizia falta. Gaur zek badakizu gure kamerinuen? Otxean. Julia? Hor, bai. Inurri bet, ikusi dut. Ni bost? Gain jot. Ez. Ja, eta gero horrela torri dira, zetiko este bost. Nik ere pakean utzi ditut, Zutilko, ez. Bizi egitezela, oso ondo. Aitor Aider. Hemen ari gara zahartze osasuntxoa dezakizu eta gitartean kamerinoan. Ongi etorri gurera, zepon, zuek ikustie. Lur eta Maider, Gabon! Gabon. Eta zorionak. Mi esker, rikazko. Entzun da, txin, diru hotxa. 400 euro, irabazi ditugu. Nola banatu? Ja, ados jarri gara, edo... Bai, erdibana. Honena, Ez da barazorik, bai. Herri zineten balantza nor bere aldera eraman nahian, eta... Ez dugu arazo familiarrik izan. Ez da, mesedez. Ondo. Bueno, ja neurri hartuta, saioari. Bai. Final bat jokatzea zer den badakigu. Zakuari parez pare begiratzea zer den ere badakigu. Momentu politxa ez da? Bai. Bide batez, zakuari begiratu diogu eta badakigu, etxera eraman da zer egingo genuken? Bueno, ni joan behar naiz praktiketan. Orduan praktika atzerrira, orduan estantzia ordaintzeko bertan. Baina praktikak ordainduak edo... Osea, ordaintzeate pizkatxo bat. Ez asko ere. Ez asko ere. Eta nola? Ez dakitu Imitatu egin hau, pizka bat, ez asko ere, ez da. Eta non praktikak? Ez dakitu haindik. Bale, ados. Erabakitzeke. Ja, irabazitakoaren arabera ere ikusiko dugu. Bai. Eta Maiderrek zer dio? Ez dakit bidaitxoren bat edo, aspaldiz dudala bidaiatzen, Marroko zega jatea gustatuko litzaidake. Ondo? Uste du. Baita. Eta gero independizatze proiektua sakentzat. Euskal Herriarena edo zurea edo... Danana. Ez dut ditegiko. Hasiko naiz ni igual. Gero horbaitek atzetik jarraitu nahi banau. Eta igual sobratutako diruarekin, poesia liburutxo bat argitaratu. Hor geratu da.
poesiaren kontua bueltaka, ez da kontu txarrata, izan da ella gaurko ere saio poetikoa, bikote. Bai. Animo, zorteo! Iñaki Taman, eze moduz? Ondo. Ondo, indartxu? Bai. Gogotxu? Ondo, Iñaki nondik? Antigotik. Banes? Antigotik. Independentzia ipatuta. Antigotiot! Eta betiko lagunek? Bai, txikitatik, ikastolatik, batera ongea. Herrikoak, barkatu. Ondo, Iñaki, zer da, lanien ikasten? Ja ikasketak bukatu ditugu, ze Ondo? maixek eta bio batera ikasi egu, eta bain masterra iti nahi naiz, eta, bueno, Une umetatik batera? Ikasketak batera? Unibertsitatera joan, eta han ere elkarrekin. Bai. Zer ikasita, Eta Iñaki? kuadria berdinean, bai. Apaita ere, Bai. Gradu bikoitza bat indegu, magisteritza eta jarduera fisiko eta kirol antzientzietakoa. Ondo? Bai, eta bain masterra... Masterra zeren inguruen? Kirol errendimenduana eta lesioen prebentzioana. Ondo, interesgarria. Bai. Zure kabuz, Iñaki, edo manesere ari da? Ez, ja, banatu da. Zuen bideak, Bai. Banatu dira. Bai. Manes eta zu, ikasten, lanien? Ni bai ikasten, masterra, ni hizkuntza bietik jongo naiz. Ados. Eta hoixek kapa egiten, oantxe. Ondo. Odia. Miluz ezale, suposatzen dugu? Bai, gauetan jartzegu. Ondo, eta trebiek zariela erakustera zatozte, orain? A ber, aia. Ez egite egon. Nork gonbidatu du nor, edo nork animatu du nor, edo zelan izan dau? Mane esekarriet nik, ze, bueno, egon ginean lehen urtean etortzekotan, apuntatuko ginean, baina azkenan pasain zitzaigun, eta... Bide batez, ze hori jende askori gertatzen zaio. Eman izena orain, konturatzerako, pasada. Eta bueltatuko urte luzez, egon gorago hemen oski emisioan, eta... Baina bada, ez bada, etorri. Eta hori, nola dana batea inbar dugun, miluzera, bai. Oso ondo. Eta zakua ere elkarrekin gastatuko dugu? Bueno, segura eski. Zertan? Ikusiko dugu. Baniko txataierran dakat, eta hori ordaindu barra dago. Orduan, rengo zortik hasiko da. Atera nahi badutu izan kotxeatik. Hortik hasi eta gero ikusiko dugu. Iñaki Taman, ez ondo, etorri zaretela, hau pasuek, sorteon? Eskerrik asko. Etorri. Atera tailerretik edo tailerra erosi, Bueno. Erne, hemen daukagunarekin. Gaur, Ia? Miluzen jokoan, 52.000 eta 300 euro. Ze auto da, ze auto. Eraman azatela, mesedez. Batera da bestera. Eraman azatela. Arratia aldera, haupa, publiko betatia. Iñaki Tamanez, ekin ba lanari. Bai. Zertan, ze proba zuentzat? Potokumekin hasiko da. Ondo. Aitor eta Aider, zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi. Ikusi Vale, makusi. Rigoaren berbak, Lur eta Maiderrentzat. Harea. Ondo. Bueno, betiko zera ez da. Izkamizkak, anoak. Serranoak. Baita bai, ere. Serranoak. Kalea gara. Txoa, Bai. pikatzu afaltzeko. Bai. Mamentxe anoa batzuk. Denon gozagarri. Patata minak, patata tortilla pintxoa, chorizo pintxoa, urdaiazpikoa, kroketak, olibak, gilda eta salda. Honegin, denbora, kroketak, 6. salda, 8, urdaiazpikoa, 4, patata tortilla pintxoa, 2, gilda, 6, patata minak, Bat. olibak, 7. Ez, mierda, jodi. chorizo pintxoa, 3, kroketak, 5, salda, 8, urdaiazpikoa, 4, patata tortilla pintxoa, 2, gilda, 7, patata minak, 1, eta oliba batzuk bezala. Sei. Aitortuko dugu ikusgarria dala. Bat bestie. Beti asmatu, Beti Bueltan, asmatu, bueltan, Un merezita, haukazue. Adi. Egoti ezerdan. Hori ba. Lur eta Maider, atzetik ez geratzeko. Ipurdi bizten ez geratzeko. Ipurdia hitzarekin egingo dugu jolas. Taula. Lur, zeuazita denpora. Berritxua. Zoroipurdia. Berritxua, Maider. Berripurdia. Gezurtia, iruzurtia. Zatarripurdia. Berritxua. Berriipurdia. Gezurtia, iruzurtia. Hautsezipurdi. Berritxua. Berripurdia. Gezurtia, iruzurtia. Zontxipurdia. Oso itxusia. Zatarripurdia. Ausarta, azkarra izan. Zoroipurdia. Berritxua. Berriipurdia. Gezurtia, iruzurtia. Zontxipurdia.
Oso itxusia. Zatar ipurdia. Ausarta, azkarra izan. Zoro ipurdia. Berritsua. Berritsua. esan dudana. Ez, Berritsua. Berri ipurdia. Gezurtia, iruzurtia. Zuntxipurdia. Oso itxusia. Zatar ipurdia. Ausarta, azkarra izan. Ipurdiko hotzik edukiz. Zentzugabea. Oso ondo, Zoro ipurdia. Ausart, ipurdiko hotzi gabe. Tartean proba komentatzeko ere hori nik esan dut, eta bueno, denetik izan da. 40 puntu ere bai, gura. Iñaki Tamanez, egin dugu azken aldian analizirik edo probarik medikutan eta? Zorionez ez. No, bueno, gazte hasi gara bestela, ez da? Haze analiziak, 23 urterekin. Txirritatxorenak bestelako kontu batzu dira. Abai, Joan da, egin ditu analiziak eta, bueno. Txoriz asko, Trigilizeridoak eta. Erne, hemen txeitzak eta oinak. Eta guazen. Gaur eduki dut nire Bizitzan. lehen mediku Azterketa. proba luzea ote zen Beldur. sabela ondo Beteta. ez dut ulertzen mediku Jaunak. bota didan Herrieta. beste guztiek baino Tentsio. gehiago nituen. Eta. Bueno, itxurona. No, bai. Ezekin abestu nola induden, Ai, pena, tentzio ez, izartxoak behar Izartxoak. dituen. Jome. Oso ondo, zazpi, oso ondo, 70. Kolesterola eta, izartxo zeteta, analiziak. Ondo, Aitor eta Aider, zuek ere osasunez eta. Perfecto. Bai, Bai. Hortan sekreturik ez dago. Kefirra. Izango da? Ikusi ez du? Kefirrari esker. Bueno, kefirraren bertuteak erakutsi zagun, imintzioga. Lur eta Maider bezaldean. Bixi. Eta denbora. Ondo. Txerrista, txotxe egin. Ta, zer da? Txotxe. Arri jasotzailea. Kulturista. Bale, kulturista. Izpilu aurrean. No. Plantak egin. Futbolera. Futbolina. Futbolina. Eta Futbolina futbolin? jolastea. Futbolinera jolastu, futbolineko... Futbolinian ibili. Futbolin? Futbolin. Zer? Txapelketa. Maia. Zer da? Futbolin jolasa. Zehazki da bat, zertan ari dira? Zer jokatzen? Futbolin jolasten. Jolasten futbolinean. Futbolin? Futbolin maira jokoa. jolasten. Eta da? Futbolin partida. Vale, joder. Bestela ere noski ontzat eman genezakena, baina hainbeste segundu soberan izan data. Ondo egon da hasieratik. Bai. Maider hori antxonei belarrire, gero. Baina ondo. Joder! Bueno, dira, guak ere miluzeren parte dira. Danak bikan, 70 puntu. Hori egin duztu nahi bai? Futbolinean arebioa utxean utziz gero pasar du mai azpitik eta bat. Bai. Egin ezake. Bat ere asmatzen ez da duzue, miluzeko mai azpitik pasatze da. Vale, Ze ondo. venga, vale. Lur eta Maider hartu lekua, Iñaki Tamanez bestaldean. Eta ez asmatu. Animo, Eta ez asmatu da maia azpiti pasa, Hori gero. ba, hortxe dago aukera. Denbora. Gitarra jotzen. Gitarra, zehazki... Banjoa, Ez bajoa. ez gitarra, baina zertan ari da. Afinatzen. Taldea. Taldeko gitarra musika jolea. taldea. Eta ze jotzen ari Gitarra da? jolea. Gitarra? Gitarra. Elektrikoa. Baina? Gitarra Zehazki? baskua. Gitarra... Bigarrena? Solista. Bai, bigarrena. Bai, gero. Igerian, buzeatzen. Zer da? Urtekarian. Oso ondo. Vale. Autoistripua. Autotxokeak. Bi talka egiten, Bi pertsona Bi pertsona autotxokean. Eta? Txalon. Gitarra? Solista. Taldeko gitarra jolea. Bai. Ondo, momentu baten hasi zara, Maider, bai, Urteotxo ondo. bat edo... Ondo. Ez Maideren nahi dugu taldean, dena batera. Autotxokitan Iñaki manez, batera edo kontra? Kontra. Kontra. Aurrez aurre ez, noski. Ez, alboz. Gure aritu ginen, igeldon da... Bai, alboz, Broma gutxi, Broma gutxi, pelaunekin, Hirurogeina puntu. Oso ondo. Zu, batezue? Belaunak eta? Zu, ezin dezarri? Antxon, Oso gogorra, Erraldoi bata? Kontatuko dizu beste batea, baina... Mantenduko dugu araua?
Utxean geratuz gero, Maia Azpitik. osondo, Iñaki Mane sartu lekua, Aitor eta Eider, bestaldean. Edo hirurak asmatuta ere bai? Ez. Utxean geratuta bai? Ia zara torren, demora. Tximinoa, orangutana. Gorila. Gorila. Gorila Platana platana jaten. jaten. Bai. Osondo. Takoiak. Takoietan ibili Takoietan erori. erori. Zako egin erori. Bai. Bi, Mandira. Izarak tolesten. oea egiten. Izarak Izarak tolesten, tolesten zer dira? Bi aldatzen. lagun. Bi Isukide. Bueno, ez pertsona zen, baina ontzat emango. Ondo, placer bat binartien. Izarak Ez doblatia. banaka, Estuan, bai. oso ondo gordeta, ederto. Maia Azpitik ez mai gainetik. Ja. Danak asmatu eta Salto, baina salto. puntu! Salto! Ja, urrengorako falta zen nire burua konprometitzea. Hiruak asmatuz gero, nire honek egin gaut azpitik. Tamalez. Berandu. Bai, Hurrengorako. beste batera. Edo utziko diogu erogliori erabakitzen. Eroglifikoak. Ei, Zer egin guk. zer egin? Bueno, beto iguales. Ikusiko dugu. Aitor eta Eider. Zer? Prest. Eider, zure maitasun platonikoa eroglio da? Bagian bai. Agian, bai. Asko gustatu zaizu. Bai. Nagaritzen da. Uste nuen, Eroglifikoetan dozen asko usain zait, esan hartuela. Usain eta ezkit, eroglifikoak. Bera, gehiago obra artista baino. Bai, hori da. Vale. Bueno, baina obratik Lástima. maite behin du zaitez. Entzun bere bihotza apurtuta. Aitor Eider, lehenengo eroglifikoa denpera. Zertan ari zara sukaldean, Tomatea egiten. Bikain. Tomatea egiten. Bikain! Naiz bazaldu, Aitor? Da bulegoko, baina olain baret ez. Bai. Bulegoko tomaiz. Egin, keinua. Dakago bulegoko tomaiz, mate bat egiten, orduan tomatea egiten. Oso ondo, oso ondo! Bigarren eroglifikoa, Aitor eta Eider, denpora. Jende asko bizi da, Ez bai? de un ura. Irakurri. Eskubide gabe. Bai, bikain. Irudimena behar dugulako tekla, eta gero ikusten duz, bi, de, u baten barruan, eta bestie debakuek. Orduen, esk, u, zein nahi dugu, bi, de, gabekoa, oso ondo. Oso ondo. Zaltzen ere zaila zen hau, pentsa. Bai. Eun puntu, bikote. Bikain. Pekular. Eroglifiko pare bat, Lur Maider, bai, ezta? Bai. Bai. Lehenengoa, denpora. Herri polita da. Amerikara, Bai? urrun, Gertu, Bale? herri polita da, usurbil. Bai. Oso polita ere. Oso polita. Bai. Oso ederra da. Besteak beste Amerikako Estatu Batuetako kode internazional nazioarteko kodea behar dugulako, US da, eta ikusten duguna da bat, hurbil dagoela, besti urruti, Lurrek irakurri du, ahots gora, orduen hurbil dagoena nahi dugu, hurbil, usurbil, oso ondo. Bizitatu duzu sekula? Ez. Sagardo eguna, oso eguna. Ederra. Bigarrena, denpora. Zerbait egin behar dugu, A ber, zerbait egin behar dugu, bilata zuta. Bale? Bisu, zer, bilata, zerenak, bikas, bikasutan. Oso ondo. Latak ikusten dira, laraina eta limoia, bikas zutan. Ikusten dira, bikasutan. Markagailuare zutan, Ondo. Eun puntu Gasteiza. Laranja edo limoia? Laranja zalantzari gabe. Nipe bai, Bai. laranja. Iñaki eta Manetxe, Gero laranja edo galagardoarekin, limoia? bueno, Laranja. Baita Bai. ere. galagardoarekin limoia, baina. Eta polue, laranja edo limoia? Hor limoia, ja, Hor ja, limoia. Kontuz, Hor limoia sartzea. Hor ja serio jarriko gara, Bai. Ni beti laranja. Bai. Bueno. Jateko, Iñaki? Naranja. Bai, Bai, limoia gogorra, Bai, ondo. Horra. Eroglifikoek, esmatu behar ditugu, hau pasuek. Lehenengoa denpora. Erraz, hau txiko nuke, hasi irakurtzen. Mi goi... Bai, Goia, mi... eta, hau dukue? Han mi goia. Bestera batera. Hormigoia. Bai, Ondo. hor, zeinua, mi nota, eneko goia abizena, hor, mi, goia. Oso ondo. Zerto? Zaien egin da. Asmatu, lehenengo pu, A ver. Ia bigarrena, denpora. Urrengo udan joango naiz,
Barbadosera. Bai, oso ondo! Cervantes, Miguel de Cervantes, cautivo, bera preso. Da gazteleraz hitz egiten du. Hori guztia jartzen du, eroglifikoan, Eta bizarrori barba esaten dio, eta bizenbakiari dos, barba dosera doa. Ederto? Antiguo eta barbuda ere izan ziteke. Ondo, puntu! Bikain, festak ez ezala etenik izan, mesedez? Aitor Aider, komo dina arrantzan. Emiziko eskuak dio, bizkarrean daramaguna, ezin ikusi. Ondo gabi. Zein da argazkiko konstelazioa? Sagittarius, Libra, Gemini, Virgo. Gemini. Bai, ikusten da, hor? Zuetako bat ez da Gemini? Ez. Zu zarete? Aries eta Leo. Zaitu nahi, asmatzen baina. Bokala? A. Aurrera. Nor entzun dugu kantuan? Mika, Blur, Robbie Williams edo The Killers. Aitor Aider? Blur. Robbie Williams. Bai, ez da. Ondo. Duela gutxi, aitortu du, disko berri ateratzeko zela eta kaleratzen data atzeratu duela, Taylor Swiftek disko atera zuenez, kontrariorik ez du, areriorik, eta orduan esan, mugitu dut otxailera, eta ia orduan, bai, salmentek eta gora egite dut. Horrela, David? Bokala? Segi balanean. Nor da Euskal Drag Queen hau? Sharma Leone, Albina Stardust, Divina Komedia edo, Jogurina Boroba. Sharma Leone. Hala da bai? Oso ondo. Bokala? I. I edo, Askatuko dugu. Bai, Bizkarrean daramaguna ezin ikusi. Motxila zabalik badaramat, isteko abisatu mesedez. Komo dina, motxilara! Bikain. Ondo. Badaukazu botere berezi bat, Aitor? Oso ondo? Hala da. Lur Maider, seguna atara, zeben ultra boterea, bigarren eskua. Tesla bat zuta. Nola du izena Asiako ibairik luzeenak. Obi, Eufrates, Ganges, Yangtze. Yangtze. Julia bezala, bai. Esan dugu bezala. Lehtu ingo gara. Noren zapatatako zu. Bai, egia da, Julian Yangtze. Oinetako anaia gara, antza. Taila berekoak. Lur Maider, bokala. Bokala? Itxestazu... Bai. Ja, pentsatu duten nahi irakurri. Telepatia. Lur Maider aurrera. Entzun. Norekin kolaboratu du, esan ezin, abeslariak abesti honetan. Sara Sosaia, Idoia, Maren, Sara Zurza. Maren? Errobatea? Sara Sosaia. Ondo. Bokala? Lur Maider aurrera. Sei izendu argazkiko iratxoak. Kobold, Leprechaun, Laftrache, Mogwai. Leprechaun. Leprechaun iruri. Ni leprekaun eta entzun da, bai, baina. Bai, Leprechaun, euskaldun duen. Bai. Bokala? I. Galiko izango da, kaun izango da. Bai, vale, pues... A ver. Malísima. Zer? Bueno, arrastu edabe, bai, ez da bola? Uste? Bai edo aurrera? Segiten dugu. Musika, entzuna di.
pelikula bateko soinuan da. Green Book, Ryan soldadua salbatu, Forrest Gump, Slinderren zerrenda. Forrest Gump. Osando. Bai. Bokala. Bai, Lur! Ara. Oso pelikule bolitxea, Oh, izango ez da, ba. Bale. Bai, saiakera. Abestu? Mundua horretan dago eta guk ez dugu. Eta guk apurtu dugu, barkatu. Mundua obretan Bestea da berriz. dagota. Oso ondo! Guk apurtu dugu. Oso ondo egin Medina Grisa eta gaurko orbizu. Kaina bestia. Oso ondo. Iñaki eta Manes. Ondo gabiltza, puntuz eta? Bueno, a ver. Bilatu gehiago? Paretxu. Baita komodina ere, aldela. Ez dakit biharraz hitz egiten. Zein da japoniar olerki mota bat? Buson, isa, aiku, shiki. Ez? Xiki. Shiki. Aiku. Aikuak. Bokala? A. Aurrera, entzun. I was born erotopian Ibai ertzean Tardiko nepean Gotxokiak lapurtzen xoxiketzenean Ursapalak abibaten bilatzean Nola bertxia egin du adimentxuk. Kainakai, bengo, gorka urbizu Chill Mafia. Chill Mafiarena. Bai, opusekoak balira, ez da? Chill Mafiakoak. Oso ondo. Lapurtzen xoxiketean. Oso ondo, bokala. Bokala? E. Aurrera, ez da? Bai. Zein ez da kolore primarioa? Gorria, urdina, horia Berdea. edo berdea. Berdea. Ondo. Bokala? O. Ez dakit biharraz hitz egiten. Lanak, oraindik ere. Bai, ez da? Aurrera? Bai, Marko. Ozen? Zin da. Politxea ukanti, Arratean ere nola abestu, Ondo. Nor da, entzun duguna abeslaria? Whitney Houston. Alicia Keys, Christina Aguilera, Whitney Houston, Cher. Whitney Houston ahotsa. Whitney Houston. Ernez, Gasteizen badakite, Ja, ikusiet. Zer? Cristina Aguilera? Alicia Keys. Eta aukera? Bokala? I. Vale. Ez dakit biharraz hitz egiten. Laugarren erronda. Eskatekotan orain, noski. Lur Maider, Eta zein bakizuela. saiatu nahi duzue? Ez. Saiatzen gara. Saiatu? Saiatu. Esan Saiatu ba? Nik ez da. Ba, orduan saiatu. Ez badakigu. Iñaki eta Manes aurrera. Nola deitzen da soilik tomatea, gazta eta albaka daraman pizza? Capricciosa, margherita, hawaiarra edo, 4 stagioni. Margarita. Noski, pa. Oso nahi. Oso ondo. Estoy sin faltan. Falta. Bokala? Noski. Ez dakit biharraz hitz egiten. Altzariak ez dira lekura. Ez dakit biharraz hitz egiten. Ez dira sekula. Altzariak ez dira sekula geroaz mintzatzen. Oh, ze sakon. Ze zuzen, komodina Donostiara, Antibola barkatu. Eta markagailuak hau pasuek lare! Eta komodina Donostian, Gasteiz, Irurun da laro eta komodina, lare eta komodina. Antibola. Berdinketa markagailuetan, bakoitzak bere komodina eskuratuta oso ondo hiru taldeak. Sorte on, zein da zuzena? Lehenengo erronda, Aitor Reider. Operazio kirurgikoak.
dira. Mastektomia, zesarea, apendizektomia, lobotomia, azken egina ateratzea, rinoplastia, histerektomia, taxonomia, termoterapia, tonsilektomia, akupuntura. Mastektomia. Bularrak entzeko kirurgia. Zesarea. Bai. Cesarea. Jaiotza kirurgikoa. Rinoplastia. Sudurrean egiten dena. Apendizektomia. Jende asko egina noski. Apendizak entzeko. Azken egina ateratzea bat da. Zeo? Azken egina ateratzea. Histerektomia. Bueno, bai, esan da. Histerektomia. Umetokiak entzeko egiten den kirurgia. Lobotomia. Ze beldurra, garunaren aurreko lobuluan egiten den ebakuntza, egiten zena. Pero... Azken egina ateratzea. Ebakuntza kirurgiko txikitzat jotzen da, baina bada. Azken erantzuna. Dakau, komodina, Esateu, komodina. Ez bada, ala badakizu. Zigur zauz? Eramata ditugu. Ze bikote? Punto, Tonsilektomia. Eta komodina? Ez du nahi erabili. Ba, ondo egina! Amigdalak izteko bakuntzari esker, 150 puntu Gasteiza. Ondo, Bigarren erronda, Lur, Maider, zagunetik abiatuta, fenomeno meteorologikoak dira. Traganarrua, enbata, Venusen gerrikoa, tanta hotza, mialgia, foen efektua, ekaitza, halogenoa, hortzadarra, urakana, katalasa. Ekaitza. Oso ohikoa gurean. Urakana. Antzibotik datorrena. Enbata. Itxasotik noski. Esan nahi ezuna. Hortzadarra. Hala da, bai. Katalasa. Izaki bizidunengan dagoen entzima bati, deritzo. Aitor Reider? Traganarroa. Itxasotik gora edazen den, haize zurrun biloa. Eta ondorengo urrera untxia. Tanta hotza. Oso arriskutxoa, euri jasa bortitzak eragite ditena. Venusen gerrikoa. Bai, egun senti eta ilunagarrean agertzen den kolore arroxako marrari deitzen zaio. Zerra. Azkena? Azkena, komodina. Edo, Maider? Bai. Venga, bai. Bai. Zeniri, bai, ze... Joen, efektuari esker, 150 puntu gehiago. Erabaki erran, izan daiteke azken erronda hau, Iñaki Manez, zeuek abiatuta. Marra horizontalak dituzte. Popeye Marinelaren elastikoa, Maier Lea, Greziako bandera, Harry Potterren bufanda, Sporting Lisboaren elastikoa, Cheshire katua, Belgikako bandera, Argentinaren elastikoa, Freddy Kruegerren elastikoa, Kataluniako bandera, Teoren jertxea. Argentinare... Ez. Markatu. Marra horizontalak dituzte? Sporting Lisboaren elastikoa. Talez naztu gabe, kontuz. Kataluniako bandera. Bai. Greziako bandera. Urdin eta zuriak, horizontalak. Maia Erlea. Noski. Harry Potterren bufanda. Hala da. Popeye Marinelaren elastikoa. Elastiko beltza da, arama. Iñaki Manez? Iñaki Manez? Teoren jertxea. Aitor Reider? Frederico Kruegerren elastikoa. Zuzena da. Iñaki Manez, komodina daukazuen? Komodina. Noski ba.
Iñaki Tamanexe markagailura 150 puntu. Eta honek bai, konturatu diran iluste finak, Aitor eta Eider lan 100 puntu. Lur Maider zaion da 85 da 50 Iñakik eta Manexek. Utxune moduko bat, bapatean. Aitor eta Eider, txalo gero bat azteko eta baino ez. Zerret esan, Pena, Azken aldiko noski, zalantzari gabe, miluzerik finenak, 17 saio, 7.250 euro, mesedez. Eta... Beitu, izan miluze, hau, gordeta dakotelako, Aitorreri emoteko. Noski ba, Aitorreri emoteko, Eta Eiderri beste bat, Aitorrentzat. Laburtuko nahi bitu, erdizen jarrita. Ze miluzenak zarien zuek? Basondo pasa dago egin. Guk zuek azde bai. Bitu badator. Eta dio, ez dela, badiru ni azarren nagoela. Eider basu ez. Bai. Santiagora. Bai. Eta miluzetik pasatuta, zemuz? Oso, no, oso pozik. Dirutxua gaztateko. Bai. 7.000 euro egingo duzu, Piskanaka gaztatu. Anaiarekin ere... Anaiarekin laguna gonbidatu eta gero jasiko gatxerien da gerosten. Eta azken segundo baitira horrela hitz batzuk edo... Eskerrik asko denoi, superondo pasa dugu, ekipo guztiai. Itzi hartan itari ere eskerra handi bat, ze asko lagundu digute. Eta denoi ez dakit azoi ere. Sekulako plazera izan da. Eta lagunetan. Eskerrik asko Aider, zozer, esateko? Ez, Aitorrek esan duna. Mila eskertzu ere. Plazer bat, zuek. Berdin. Eta betiko hablan bizatzen gordeta, Apa zuek! Aitor eta Eider, bihotzekoak. Beste txalo bero bat, eurei, agurtu ditugu. Zer den, Ze harreman sortzen den miluze batzuekin, eta hortan ari zarete zuek ere. Eskanaka harreman hori elikatzen. Lur eta Maider, ondo? Lurrek dio, nik komodin bat gordeko nukeen, edo... Ondo, eroso horrela eginda. Betera nuen lekuko hartuta, ja beste aipatzuek. Bai, ba. Iñaki Tamanex, zorionak. Eskerrik asko. Ez zegoen, erraza hemen aurrera egiten, Sopatu dugu, zirrikitu bat. Eta orain zer datorren? Sokatira. Ono, zuek kirol eziketan eta dituak izan da. A ver. Ja ba, erantzuten lehenak, zuek ados? Ados. Hartu lekua. Aguazen, sokatirara. Demora, zein da munduko basamorturik lehorrena? Atakamako desertua. Bai, nola du izena Aixa taldeak 1984an sortutako euskarazko zuzentzaile ortografikoak? Neuronala? Xuxen du izena. Ze izen ez da ezaguna iparraldeko bertsolari txapelketa? Lore joko. Xilaba da. Zein karta jokotan botatzen da hor dagoa? Musean. Musean. Ze hamarkadatan kaleratu zen lehen Microsoft Windows sistema? 80. hamarkadan. 80ko hamarkadan. Eta sistema bitarrean zein zenbakik adierazten du? 2. Zerok. 10 adierazten du. Zein lanbidegatik zen ezaguna Houdini? Magoa. Bai. Eta zenbat planeta nano daude eguzki sisteman? 5 daude. Abestiaren arabera, zer dauka zikina, sorgina, pirulinak? Ipurdia. Bai, no. Zein azido sortzen dute adenina, timina, zitosina eta guaninak? Sulfurikoa. ADN-a. Jarraitu abestia. Ala kinkirrinera, ala... Kinkirrina. Xamurrera. Zein euskal hiriburutako aldezarrak du almendra itxura? Gazteiz. Zuenak, noski. Bereziki zein primate babesteagatik zen ezaguna Dian Fossey? Gorila. Bai. Zein arte disiplinatan nabarmendu zen eulalia abaitua? Eskultura. Argazkilaritzan. Zein hondartza dago ogoño eta antxon azpia punten artean? Laga. Laga dago, oso ondo. Zein udalerritan sortu zen ustez euskal bizkotxa? Gernikan. Kanbon, zenbat kolore ditu monokromatikoa den zapi batek? Bat. Zein udalerritan jaio zen Jose Maria Urzelai margolaria? Markinan. Bermion, gorputzeko zein ataletan ditugu dastamen papilak? Ai, Ondo! Sokatirona? Leusten, ikusi dugu, ezin, Lur eta Maider, finaleako sailkatu. Bueno. Baina bestelako erantzunkizu batzuk urrengo programatik aurrera, Ez dakit ba. Ongi etorri batzordeko lehendakariak zarete. Bai. Orain ez dago Aitor eta Eider, orain ongi etorri batzordea ez da buena da. Jo, Haze ardura, Bai, Maider eta veteranoak, ja. Ondo ez da?
Bai. Bai. Zebek ikusteko gogoz, egongo gara urrenguen? Bai, bikote. Apa zuek. Esker. Eskerrik asko. Nondi zatozte galdetu eta erantzun dute. Antiguotik. Eski ba, Antiguoko hurakana ipatu da, saioan zehar. Indartxo, etorri gara? A ver. Bueno, pixkanaka, bidea ibiliz, nolabait, finalera arteko ibilbidea Oso ondo, Iñaki Banez, ondo. Eskerrik asko. Parez pare dugu zakua. Urduri? Hombre, impresio emate du. Holako dirukan. Esango banizue, parez pare dituzue lagune honetan. 52.300 euro! Kontuz, Manex tallerrera daikaia. Bai. Bihar bertan. Aldatu olioa ere, de Montre, ezta? Publiko ere lagun, oski. Arratiko tzekorra. Aupa! Ikerra da, gorra. Iñaki Tamanez, bueno, etxeko deialdi egin gurekin bat egiteko, Iñaki Tamanez egongo dira finala egiten hemen platuen, bai etxien Danok egingo dugu komunitatea teiekor bat onena. Danorek egingo dugu. Iñaki Banez, bazarete serie sale? Gutxi. Batez. Gutxi eta bat ere ez. Bagabiltz berez urrezko aro bat bizitzen ari gara, segi dagokien ez? Badinotzutien zer dan spin-off bat, badakigu zer dan? Zeo entzun da bai. Telesail bat dago, esate baterako arrakastatua dana, CSI esate baterako. Hor, CSI Las Vegas zan hasierakue, eta gero urtik urteten dau Miami, New York, eta bar, baina lehenengo bat ator eta bestiek spin-offak diez. Abitu Euskal Herrien Goenkale egoten zan, eta Goenkaleko batzukin gero hasi berriak, hasi zan. Pertsonaiak berdinak ziren. Bale, Iñaki Tamanez. Sorte hon, Spin-off erako telesailak dira. Hau da, beste telesail batetik eratorritako telesailak dira. House of the Dragon, bai edo bez? Ez. The Good Fight? Bai. Joey? Bai. Melrose Place? Stranger Things? How I Met Your Mother? Outlander? Bai, ez. Frasier? Nazuna. Lost? Bai, ez. Xena? Warrior Princess? Better Call Saul? Bai, eta House of Dragon igual da... Egia estatu egingo dugu? 6. Hiru akats bakarrik. House of Dragon izan daiteke, porque House of Cards existitzen da, ez? La Casa del Dragón da de Juego de Tronos, ez? House of Dragon, izango da. Ideik ez dut ikusi, Gero, How I Met Your Mother, nota hau ez ezta? Ez jarriko. Outlander ze krista? Jarriko Lost bai, eta bai ez dutzen du. Vale. Hiru akats? Osa, bat baita Nik bat. esan nuke House of Dragon fijo. Lost, eta mazazpizko. Better probatzen. Ez seguro, hori seguro. Vale, probatzeitu 3. A ver, opi, o bat. Izenak zein. The Good Fight? Outlander, mala pinta. Itxura txarra bai. Jaurita izagono. The Good Fight, bai. Vale. Bi? Bat ondo zen. Behin aldaketa? Aldatu bi. Bi, bat. Iñaki Manez, denpora, urrezko galdera. Hauetako bi, Kalifornian daude girotuta denpora. California, Better Call Saul da, Breaking Bad, eta dago hori izan da. How I Met Your Mother dut uste, ez? Ez da, House of Dragon ez. 10 segundo. 10 segundo. Outlander eta Lost. Vale. Ez da egiten. Zemuz? Bueno, A ver. pixkat. Hausaz, baina... Zura txarrik ere ez du izan. Bai, akats nahiko gutxa, así que, bueno. Manez, Better Call Saul? Better Call Saul da Breaking Bad, ez? Usteet.
Bai. Txiko jaz esaten, nire telesaile guztokoenetako dela zalantzari gabe. Ona, ez dauzu ikusi, benetan ikusi. Bai hau edo Breaking Bad. Nik biak ikusi eta hau gehiago gozatu akaso, Bob Odenkirk eta Rhea Seehorn, ze aktoreak benetan. Merezi du. House of the Dragon, zerena izan leike? Juego de Tronos. Beste batzuk karta jokoak ere aipatu dituzte. House of Cards, ez dakit, elako zeze sonatzen zian. Edo House Doktorea. Ez, etxe garrazoi, Game of Thrones telesailaren spin-offa da, Targaryen familian oinarritua. Ondo. Ez ezkoan Lost. Bueno, hau telesail bat eta bakarra eta sekulako iraultza eragin zuena, eta haserreak, amaiera etzen ikusleen guztoko izan, eta da. The Good Fight, bai esko eremuan? Izan ere, The Good Wife izeneko telesailaren spin-offa da. Xena! Hau harrapatu duguk. Bi puntutxoekin, pista. Ja, zango da zerbait. Pista handi dugu. A ber, Bai? Kontua da, Hercules, bi puntu The Legendary Journeys, alegia Bai, Hercules Rubizo bazak, da, Xena bi puntu bat zituen eta telesail originala zen ura ere, baina telesail hartan ezagutu genuen Xena, eta gero, pertsonaia hura oinarri hartuta, egin zuten spin-offa. Klasiko bat, Fraser. Bai? Cheers telesaileko Fraser Crane, bai. psikiatra da protagonista. Stranger Things, ez ezko eremuan? Formatu originala eta arrakastatua oso gore. Ez ezko eremuan Outlander? Begira, aurten estreinatu da honen spin-offa. Baina hau jatorrizkoa da bera, bai. €100, tailerran zemat, ordaindu bizu, Mane? ez dakit, baina... Esaten ez dutenean... Espero dut berreun, baina gutxio. Pero ez digo eginda eta Alemaniatik pieza bat. Espero dut. How I Met Your Mother, ez ezko eremuan? Bai. Gero izan zuen How I Met Your Father izeneko spin-offa. Joey, ez ezko eremuan? Friendseko Joey. Joey Tribbiani. Bai. Eta pertsonaia horretan oinarrituta. Melrose Place berriz Beverly Hills telesailaren. Sensación de vivir-rekue. Hori, sensación de vivir-rekue. Sensación de vivir-reko spin-offa. Horrela dena gulortzeko modua. Larun de €50. Iñaki Manez, bikain. Arki. Ia €1000 eskuratzen ditugun. A ver. Horretarako urrezko galderaren erantzun bikoitza. Eta zuzena, eskatzen dugu. Kalifornian girotutako biak zeintzuk diren galdetu dugu. Zer egin dugu? Dona? Huts. Bueno, eta pixkat izen, dana gati izen inglesa, baina, bueno, pixkat. Kaliforniatxu sonatu egun zezerk. Bada lekuena Kalifornia galtzeko. Lost. Diru galtzeko ere bai. Diru galtzeko ere bai. Izan daiteke. €1.000 urrezko galdera. Pausuz pausu goaz. Lost. Zuzena da? Hortxe, Joey eta Melrose Place-ien, hau batzuet! Iñaki eta Manez, bikain, gaur iritsi, €450 eskuratu ditugu lehenbiziko saioan, eta hurrengoa izango da zuen saioaren spin-offa. Azte bi pertsona ditugun hemen, animo! Etxeko eskerrak eman hortxe gotiarren, zauen berotasuna sentitzen dugula.